Hasiera fuerte bat biera bada bai. Baina aldez aurretik ere beste karta bat ere egin izan, 1954ean. Eta, horrek esan gure dau, ja, bazegoela movida bat, edo zerbait. Kontutan hartu bida ere, bertoko Gasteizen egondako Gotzain Mujika, jaunak, harek ez zuela izenpetu beste Espainiako gotzain guztiekin batera, berak ez zuen izenpetu haren gutuna, azken baten, izandako Frankoren movida guztia zaintzeko edo ontzat hartzeko. Dudan egon zen, baina azkenien ez zuen izenpetu. Beraz, horrek ere esanguretsua izen zen, guzti hori kontutan hartuta, beren oihartzuna eukala erregion, ezta? Eta gainera kontutan hartuta ere, desterura joan zela, eta iparraldera joan zen, desterura, azken baten iparraldera joan zen. Eta, gero izen zen 1954ko karta hori, eta importantiena, oihartzun gehiena eukana, aipatzen duzun 319 apaizek egindako karta. Eta, azken baten hemen agertzen den guztia da askatasunaren falta, eza, eta zenbat espetxeratze ikeragarrizkoak egon ziren, motibo barik edo zen eskusagaitik eta gero torturak eta guzti hori. Orduan eta eraberien ikusiz, Eliza Katolikoak jerarkiak eukieban apoiua edo laguntza Frankoren gobernua edo erregiminari. Hori bai izen zen. Eta gero 1976an, parkatu, egon zen beste bat. Hau, karta baino batzuek izenpetutako karta antzeko bat zen, eta esan izen bialduta izen zen ere, Gotzaineri eta hori, baina hau ja politikoa zen. Eta izen zen, kontutan hartu, urte horretan izen zela lege organikaren referenduma. Eta ordurako, referendum horretarako, goazi ginen ja predikuak eta sermoiak eta botatzen egiten, eta batez ere hausnarketa berezi batzuk egiten horreli buruz. Ezkendun esaten ezeskua, edo, eskua ez da pentsatu bez, baina, eta azten zinua, baina arrazoiak emoten gendu zen errefusatzeko. Bakutsak egin deien, nahi zuena. Eta orduen, zentzu horretan gero ja, karta bat egin gendun, edo zerbait bialtzeko ere, erregiminari, gobernadore zine, enaz gogoratzen ja. Hori esan izen hainbeste jente dizenpetuta baten batzu bakarrik gendun, baina hor gelditu zen hori. Baina azken baten izen zen, ja beste puntu importante bat. Hori apaizen horreri begiratuta eta orduan benetan oihartzun handia eukan batez ere 60ko karta hori, eta gure ordutik aurrerantza hainbeste sermoi eta panfleta batzuk ere egiten gendu zen, 64an urten nintzen, gure nire aurretik beste batzu ja, ni baino 4-5 urte eukanak, eukienak, Julen Calzada izana, Alberto Babika, eta beste batzuk zaharragoak. Eta oso jente indartsua eta zangurot gogotsua, ez da.